Naparrotik mundura egoa mugitu, koloreak eraman bizita sentitu, erromeria ez liteke gelditu, gure musikak berak aldarazten ditu, bizia baretu eta bareak biztitu. Saltxera premirik inon baldin bada, nahi bada kalejira, nahi bada balada, nahi duzu ederako guen etxegara. ¡Cerro de Mesilla! 0056. Ahora en Candea, vamos a la humilla, se espina una cabrera de barrea, el duviña. Ya, sartzen geran sartzen, gure ondoan edo nor, aletzeko esperantzan, baina giroa ote da, aldatu dantzan, juergarako sortu gera, eta hasi zaituzte dantzan. Pixada gure hitza, ezin eta bizitza, herririk herri zuen pozgarri, berarekin gabiltza, berden gaztean nola zarrak, nubitza zuen zarrak, hemen nahi gatoz, trikitixaioz, elezago jentak. Ahí va. baina susmoa dut ordunez aukera, bandero astintzen asina janda bilela bera. Alperri garia ez soinuari begira, ikusi zaran bai. Ditun, izerdi aldi latzak, garia azkar mugitzerako behatzak, baina hori nahi badun totrikitu zain. Zaigun, azken momentua, dori panderoa, instrumentua. Pila entxebuon, ekarri trikitisa eta begira egon, hainbertzen saiatun beharrik egon. No tenemos los acompañantes de los desfiladores que quieran ir a comer al frontón, tienen que comprar la chapela, bueno, el ticket, ahí en la sociedad, allí se venden para... van a hacer un homenaje a Santos, de una manera increíble. O sea que no lo olvidaremos. Ahora le pregunto a Chomi a qué hora se hace el homenaje para que lo diga.
Ilarrezare. Bueno, galde. Eta ondore... Está para la final, Listo, komunikabide txoren ostean, Abi, Uartarakil, hau astera. Aurreko urtetan ez bezala, aurten arriboztaile pila bat gerturatu zaigu, eta normalean 3 bildotxek osatzen zuten multzoa egin beharrean 2 bildotxetara lehiatuko dira, finalera zein sartuko temaz. Lana burutuko dabenak, mesedez, estenatokira gerturatzen duan. Eta deitzen doraz barriro, Joseba Ugalde, Xabi Lasa, Jaime Kolera eta Estefan. Joseba, hortu. Hogeita bi mostaile. Gaurko egun honetan, Uartarakilgo Artzai egunea. Urrengo tandarako deitzen ditut, Mari, Andoni Eslava, Paris eta Joseba Atar. Gertu, hauek bukatu bezain azkar, zuek zoazteta. Bueno, parte hartzailei, Jaime, salida bat, bi eta 3. 3 azten gara. A ber, favorez, laguntzaileen artean, 2 laguntzeko, mostaileak, esquiladores, tendeur, s'il vous plaît, si possible, si vous pouvez aider à l'arrière de... 2 ayudantes atrás. Mari, gero, zu gero. Ala, kronometrua za... A ber, beste laguntzaile bat, mostailen artean, bigarren tandan moztu behar ez dutenak, mesedez laguntzera. De pie. Oficial. Geldi. Sobre las 4 patas. Lau hainken gainean bar dute, ardiak. Xabi Lasa, bai, Xabi. Bai. Venga, Hau, pixka antolatzen kostatzen da, baina gero, hasitakoan, tip da. Beraz, Xabi Lasa igotzen denean. Bueno, arauen kontura, esan, zeinek azkarren eta gero hor atzekaldean, baditu beste paile batzuk, kalitatea zertuko dutenak, epaitu edo baloratuko dutenak, beraz ez azkarrena behar du finalean izan. Bai, orduan kronoa kontutan hartuko dira eta atzeko kalitatea.
Bai? Beraz, dena gertu, atzean dena gertu. Atau. Artillarekin gertu, bero. Auniz, naia gertu. Kronoa gertu. Hiru esan dakoa, Mostaila gertu. Bat, bi eta hiru. Hori da. Hasi zaigu gaurko lehendabiziko txanda. Hemen iparraldetik Estefan, Jaime Kolera, Aragoiarra, Xabi Laza Naparra eta Joseba Ugalde. Bizkaitarra, bai, hori da. Naiz eta Bizkaian denbora gutxi pasatzen duen, baina bueno, horregatik ez dugu atzerritar konsideratuko. Bizkaitarra bera, eta badoa, Joseba aurretik. Pase pare bat, Estefan oso gertu daukala. Eta kalitatea, bai? Zeine garbia txukunen utzi, horrek eukin izazketa, finalera sartzeko aukera gehien. Eta Joseba izango da, Joseba Estefan, Estefan Joseba, Josebak, bere lehen Pindotxa, badoa bigarrenera, Estefan oso gertu, eta Jaime eta Laza, Xabi, biak pase berean. Venga, txalo bero batu barteraki, jau! Lo gaudela ematen duta. Joseba eta Estefan pase berean, bariduri Estefan epizka eta azelera gailua zapaldu duela. Aurreratu zaigu Joseba, pare bat pase. Eta kalitatea ikusten ditugu. Ez da bintza bere abiadura normalean, inoiz baino txukunago, ari baitzaizkigu, bai Joseba eta Estefan. Joseba izango da, Joseba aurreratu zaigu, Joseba! Gaurko aurreneko taldako garaie. Eta Estefan. Xabi eta Jaime aurreratu zaigu oraingoan. Pase pare bat. Baina gertu egongo da. Denbora Jaimerentzako. Eta makina batatu behar du, makina itzalitakoan denbora Xabintzako. Beraz, favorez, eszenatokira, Mari, Andoni Eslava. Esan gaur etorritako Mostaile kopurua dela eta normalean 3 bildotxekin aritzen ginenean, aurten 2, bai? Eta, ojo, 2 minutu 7 aritu bai dira Mostaileak. Beraz, epaileak listo daudenean, hasiera emango diogu. Epailea hemen aurrean, atzera joan dadila itxarongo dugu. Eta laser hasiko gara gaurko bigarren tandarekin. Gogoratu, Mari, Andoni Eslava, Loran Paris eta Joseba Atar. Bata Frantzitik etorritakoa, bestea Orontzeko basurdea, Azpardeiko hartza. Bueno, azpain Jose, baina ondo gelitzen da. Eta Joseba Atar. Atzo San Bartolome jaietan, txotan, tragoa ateratzen ibilita gero. Bedarukoa. Mari, dale caña, acaba antes que él, Beraz. Bueno, kronoak gertu, epaia gertu, Mostailea gertu. Bat, 2 eta 3. Badoaz, gaurko bigarren tanda honetan, gogoratu. 20 bat Mostailetik gora, izango ditugula gaur. Nor baino nor. Kapela zeinek etxera eramango. Saikapen tanda hau. Ondoren, finalerako 4 Mostaile saikatu beharko dira. Bereziktasun bezala, ikusiko duzue, Joseba ez da
konfunditu, Joseba Eskertiarra da, beraz, beste alderaka, ikusiko duzue arituko zaigula tanda hontan. Loran pixkat aurreratuta, baina Andonik pase berean. Andoni pixkat aurreratu oraingoan, baina txantxa gutxi. Andoni, Loran, Andoni aurreratu zaigu, baina Mari, gertu Loranekin. Badoa Loran, bere bigarren bildotxaren bila, eta Magi baitare. Joseba pixkat atzeratu zaigu, baina abantaia errekuperatzeko modua. Badoa Joseba bere bigarren bildotxaren bila. Eta hor daude, Andoni pixkat aurreratuta. Andoni Logan, Andoni, nabarmen, 3 pase. Andoni, berazkoan, azken paseak. Bi, eta... denbora Andoni lentzako. Denbora oso ona markatuta. Logan, Mari, Logan. Eta... Mari baitare. Horia. Eta bada Joseba, azken zatian. Besoa pasatu eta azken iztarra. Venga, txalo gero bat Joseba retzako. Joan Berotze. Badoa Joseba bera azken pasetan, eta... denbora! Joseba retzako. 3. tandarako deitzen ditu Timo Leon Gesno, Unai Barrenetxea, Josu Ekizoain eta Toni González. Eta 4. tandarako Enrique Paesa, Luis Orrosal, Mikel Galvez eta Iban Angoitia. Bai, gertu. Orduan, epaileak ari zaizkigu. Bai, joan prestatzen, ir preparando. Enrique Paesa, Luis Orrosal, Mikel Galvez eta Iban Angoitia. Bueno, taraine arte markatutako denborak, esan bigarren tanda hontan azkarrenak markatu dela denborarik onena, 2 minututik azkei ventajas. Momentuz denborarik onena 1:59, Bat 1:59, minutu 1:59, segundu, beraz, konturatu, ze askartasunez mozten ari diren, eta kontuan hartu beharrekoa dena, bai kalitatea eta abiadura. Listo? Denbora listo, Mostaila gertu atzean, gordo? Bueno, hasiera emango diogu, Mostailak listo, a la de 3, bat, bi eta 3, ez de perogrullo, vale? Beraz, Mostaila gertu, bat, bi eta 3, hasi zaigu! 3. tanda hau, hemen denetik dugu, aurreneko postuan, frontizetik gertuen, Timo Leon Resno, hainbat alditan, Frantziako txapeldun gelditutakoa, beraz, oso bai altua, 2. Unai Barrenetxea, hasi berria, beraz, animatu beharko dugu, ausardiaz, estenatokira igotzen, animatu zaiguna, Josu Ekizain, Ibirikuarra, Naparra bera, kiroleagako doai nabarmenekin, eta Toni González, Josu Ekizain, pase berean, Timo Leon Resno, pixkat aurreratuta, baina ez beste munduko
abantaiari. Beraz, Timo, Josu, Toni, iruz palau pase. Timo Leon, aurreneko bilotxa bukatzen, Josurekin bat. Josuri atea, eta Toni baitare, apa Unai. Animo, lasai. Timo Leon pizkat aurreratu zaigu. Baina Josu ez da atzean gelditzen. Ikusten duzu denak bouen teknika erabiltzen dutela. Elanda berrian garatutakoa. Eta ardia alik eta erosoen egon dadin. Alik eta artilea, naiz artilea gutxi balio duen, artilearen propietatea galik eta Bekarik luzena ateratzeko pentsatua. Eta Unai berakoan. Mantxo. Timo Leon eta Josu Timo Leon. Ez dago aldea hundirik. Aurten Zugarramurdin. Senior eta open mailan garaia ateratakoak. Toni, eskubitikan eta Timo Leon. Hau sorpresa. Eta Josu. Jode, ahortia. Bai. Ni beste alderaka begira eta Toni, eta Unai, haupa Unai! Hola, behar ditugu, ofizioan hasten diren berriak, ze inor espaldin bada hasten, ez da egongo ardian postekorik, honek urte bat darama, eta bere lehen bildotxa bukatzen, txalo bera bat Unaintzako, venga Unai, haupa! Eta badoa, aztera doa, bai, esan normalki teknika hontan, tabeletik hasiko ginateke edo tripazpia mozten dela, baina txapelketetarako tripazpia prestatuta eukitzen dugu. Lepo aldea, hori da, poliki, pasea galik eta ondoen emanaz. Eta badoa, pizkanaka, belarri ingurua. Pase luzeak deituko genituzken horren bidea. Venga Unai, opa! ¡Ánimo, venga Unai! ¡Iepa hil! ¡Iep! Badoa. Hemen erresa ematen du, baina zuetariko bat ikusi nahiko nuke hor gainean, ¡Ánimo! Aurreneko urteak eta zuek denak Unai begira, Hau presioa Unai, opa! Venga, bai! Eta badoa, Venga, badoa! Poliki, letra Unairekin. Venga, suave, venga, ¡iepa! Iepa, hori! ¡Vale, hor! ¡Hala! Eta joan prestatzen Enrique Paesa, Luis Orrosal, Mikel Galvez eta Iban Angoitia. Kasu hontan Luis Orrosal badaki honek zer den uarten txapela etxera eramatea. Ezakit bat edo bi dauzkan, baina nik baiet izango nuke. Gero ziurtatuko didate, baina Luisek badaki uarten irabaztea zer da. Enrique Paesa makina bat urte etortzen. Eta badoa Unai, bere azken pasetan. Horrazia txukun eramanez. Apa Unai, venga, txalo bat emango jo Unai. Bere azken pasetan. Txukun. Denak dakigu zer den ofizio batean hasi berri izatea. Hori. Reverencia. Venga Unai, ez da bilalde egin, moztu gabe. Eta txalo Unai. Epa Unai. Ardia bera, Hori da. Apa Unai, apa moztaileak. Eta esan bezala, Enrique Paesa, Luis Orrosal, Mikel Galvez eta Iban Angoitia. Aurki eman gaudiogu hasiera, gaurko azkenengo lau osagaiez osatutako tanda honeri.
Bueno, krono agertu. Atzea den agertu. A ver, gordo. Bostaile agertu. A ver, Bat, bi eta hiru. Oza gila. Gaurko. Laugarren tanda. Frontiseko esker, bueno, frontisen ondoan eskerparetean Kike Paesa. Bere atzean Luis Torrosal. Atzean Angoitia, Iban Angoitia. Martiniarra. Dena pase berritxuetan Luis Gabriel Pizkatales. Mikel eta Iban. Aurrenekoak. Eta Iban esango nuke, Iban aurreratu zaigula. Hiru pase, edo Mikel, Iban edo Mikel. Eta Luis, gertu. Oso gertu, Mikel. Mikel eta Iban. Bi pase barruan. Luisek ere bukatu du eta Kike azken pasetan. Denak hartu dute jada. Bigarren bildotxa. Eta badoa. Badoaz, Mikelek aurreteko urratxa Estarri aldea garbitzera, Ibane gozo gerturik eta zein izango da, Mikel eta Iban, pase berea! Pasada berea, eta Luis ere bai, gerturatu zaie, eta zein izango? Mikel, Iban! Eta Luis! Ez dago parte aldirik, nik uste atzeko epaileak egingo dutela bereizketa. Eta deitzen ditut Taoia Rosel. Venga, tabulla pixatatako, Ostras, Bostaile gertu. Eta venga. Eta hasiera emango diogu, bat, bi eta hiru. Az daitezela lanean bengo. Nor baino nor, horrazia alik eta hobekien pausatuz. Gaizki pausatu ezkero, hor gaizki motitako artilea berriz pasatu behar izaten baita, ardia zugun gelditzeko. Eta hori izango da, ardiaren zuguntasuna atzeko epaileak baloratuko dutena. Eta badoa, ez dago alde hondirik, Taoia eta Mikel, Joseba baitare. Taoia, Mikel Taoia, Joseba hiru bat pase, esango dugu. Badoa Joseba, bere bigarren bilotxaren bila. Eta Taoia dugu. Bai, gutxiago garbitu du atzeko aldean, Mikelek pixka keixeo. Orduan, azkeneko pasak ematerakoan, ikusiko dugu zeinen estrategia izango da onena. Joseba lepo aldera. Nor izango da berak azten, aurrena. Biak batera. Besoa garbitzen. Taoia bariunen pase bi. Bai, pase bi izango dira. Taoia, Mikel Taoia. Eta Joseba. Taoia. Eta Mikel. Gogoratu, denbora ezela gelditzen. Makinako tokatxori iratu bitartean. Beraz, usten zaituzte, autorrela besteren bat animazio lanetara. Hemen bostera noa, orduan, azkeneko tanda. Pablo Iturbide eta Ipar Arrinda. Esortzen gara azkeneko txendan. Eskerreko postuan, egongo da Ardigan. Lau Bostaile.
puntuazio gehien lortu dituna. Gogoratzen dizuegu, ez da moztaileik azkarrena, pasatzen da finalea, baizik eta moztaileik azkarrena eta oberena. Hau da, garbien eskilatzen dituna. Bueno, ardia eskeladoia ja prest, dano prest gauz. Hasiko gara, bat, bi eta hiru, eta badoa. Anima gozu. Animoak emon, jentie. Pablo lehenengora, lepora junda, ardiga latzetik bebai, ipar bebai, lepora doiez. Irura batera. Oso ondo daie Pablo, ja luzeak eitzen, ipar eta ardigal bebai, luzetara pasau dira hoen. Azkeneko zorbadara pasau da, Pablo, ardigaliaz eta iparraz batera, oso bateratzeta doi ez. Eta Pablo da lehenengoa, argisa mozteko. Bigarren ardia hartu dau. Eta zein izango da bigarren ipar doie, bigarren ardire. Ardigal gertu dau. Eta badoia bigarren ardire. Pablo azkar doie. Ipar bebai, gertu dau. Lekeitiotikan. Pablo Nafarra eta Ardigal Frantziarra. Pablo pasau da ja, lepura eta ja badabila zorbaldan eta azkeneko pasetara pasako da. Ardigal lepuan, ipar luzeatan. Txalotu jozu artearak hilaber, ez dala entzuten. Eta Pablo amaitzu da, txalo bera da Pablo izako. Zein izango da bigarren ipar badoia azkeneko pasetan. Bajatzen doie. Eta gainera lesionata da, osake txalo bero da beretzako. Azkeneko pasetan ipar da bigarren eta oso gertu da Bilardigal. Hirugarren eta amaitzute. Zenbat moztaile... A ber, atzean, jakin ezazuen, 22 moztaile izan gara, orain kalkula. Epaia! Izenak emango ditugu! Aurtengo Uharte Arakilgo Ardinboste txapelketan finalean parte hartuko dutenenak. Erabakia hartuta dago. Finalera esker paretean joan dadila igotzen Joseba Ugalde!
Ondoren, bigarrengo postua. Enrique Paesa! Bere atzean kokatuko da. Andoni Eslava! Eta azkenengo, baina ez horregatik. Puntu gutxien atera dituena, Bizkaitikan, Mikel Etxebarria! Beraz, esanda dago, nortzuk osatuko duten aurtengo Uharte Arakilbo finala. Beraz, joan prestatzen, artilearekin dabiltzatenak, kronoak, atzeko epaile eta ardi jasotzeko, 5 bildut. Joan prestatzen, joan igotzen. Azkarrenak, bigarren azkarrenak, bat berrogeita bederatzi, beraz. Postua gartzera. Bildotxak gora, favorez. Eskerrak eman nola ez gaurko hontan hartzaiari. Bildotx zoragarri hauek. Bere ganatzea, Kikek ez dakit. Datuak ikusi. Zorrontzatik! Joseba, ez, bai edo, venga Joseba, korrika, Ugalde, txalo beroa, Joseba retzako, Uharte, losa oso, Joseba, vale ya, venga Joseba, aupa, badator Joseba, bigarrengoa, Iruña jaioa, etxauetik pasatu eta orain uste dut. Bueno, hor, etxaleku ondoan bizi dela. Enrique Paesa! Zaraitzutik, Orontzetik hain zuzen. Lagun mina, Basurdea. Badaki honek zer den txapelak eramatea Uharten, Andoni Eslava! Eta laugarrenean, ez horregatik denborarik eskasena, hau izan da kanporaketetan puntuaziorik altuena izan duena, Dimakoa, Bizkaitarra, Mikel Etxebarria! Mikel, saluda, wedo. Azarratute, zaudete da boteta. Vale. Konzentratuta. Hemen txantxa gutxi, txapela jokoan. Euskal Moztailen artean hain preziatua den Uharteko txapela. Dena gertu jartzen, ikusten duzue. Gehien txuenak buru. Esandakoak, astu, bai? Eta orain, dena gertu. Joseba gertu, eskua gora. Ike, gertu, eskua gora. Andoni, eskua gora, Mikel. Dena gertu. Mostaia gertu, 1, 2 eta 3! Hasia! Aurtengo Uharte Arakilbo! Ardibose finala! Eta badoa! Joseba Gardia aukeratu du azteko, beste 3 Inbatxekin! Estrategi kontua! Ez zen Mikeleken, Gardia uste du dela, Mikeleken Gardia aukeratu du! Eta beste bien, Bizkaitarren estrategia. Eta nor izango da, Mikel aurreratuta. Josearekin eta Andoni. Andoni eta Mikel, Ike eta Joseba. Pase berdinetan.
Bakoitzak bere estrategia, denbora, kalitatea. Joseba! Abentaia kudeatu beharko du. Beraka, Andoni beraka zita eta Mikelek! Badona bere irugarren indotxera. Beraz, ez ditzagun kontuak ekaldu. Mikelek iru, Andoni badoa, igarren aurretzen. Eta Joseba, Mikelekan, eta katzo bat. Mikelek Andoni bere irugarren indotxea. Baina txantxa gutxi. Mikel parte luzeta. Andoni parte luzeta. Joseba Guerrero parte lezu. Ike txortatxorik atzera bion nahi. Mikel, baina Andoni berreskuratzen. Andoni gazelera gailua zanbatu. Andoni eta Mikel. Eta Kike eta Joseba zetika. Abantaia gestionatzen Mikel Gaitzuki, gutxin estutuak. Pase, iruz balau pase. Pase luzeta Mikel, Andoni besoa garbitzen. Besoa garbitu ostean, eta Joseba badoa. Bindotxa ramatu. Mikel beraka, Andoni azetikan, Kentzioa nabarmen. Final handia dugu hau! Baina Mikel izango da, aurrena bukatzen, eta Andoni baitute! Kantxa gutxi bi Mostaine handia buen artea! Parean! Eta Joseba kalitatearen aldeko apustua gaurkautan, ematen du, baina ez du txik azkenerako. Uzuko zaigu hau ere bai, txalo beroa! Mostaine eranetzako! Badaude! Aupa Mikel, aupa Andoni! Venga Joseba! Apa Kike! Ez dago txantxarik Andoni badoa! Abantaia berreskuratu! Eta aurretik jarri zaigu! Mikel! Bere lehen aika garbitzen, baina Andoni jada lepo aldean. Mikel igota. Mikel Andoni eta Mikel. Joseba pase luzeetan. Luis, ¿cuántas tiene? Luis, ¿cuántas en el cajón? Miguel dice sencillo Mikeli. Gordo, Andoni. Bi baitare. Hor daude. Andoni bere. Azken aurrekoa! Eta Mikelek bai! Mikelek! Hemen egongo da dena! Zer nola kudeatu duen bere ardien aukeraketa! Ardi azkerrak azkenerako utzi edo aurrena egin! Orain ikusiko da dena! Joseba ordoa! Gauzo seguru eta mantxoa! Eta Kike baitare! Ardi bat bezerik ez dute! Esenatokiko eskuinaldean daude Mikel eta Andoni! Andoni gabantaia! Bere azken! Azken eskenerako Mikelek indotxa! Mikelek agia, indotxa Andoni agia! Ikitxea goa, azkarrago agian, ikusi beharko eta hartu du Mikelek! Venga huarte! Txalo! Isilik egoteko ez hori, aterrantzia! Venga! Apa Joseba! Venga, Kike! Hauek! Pare! Mikelek Mindotxa! Andoni Gardia! Pase berdinean! Mikelek aurreratu! Andoni! Joseba! Pase berdinean! Kronoak euken dituko! Eta Andoni! Joseba bere azken Mindotxa! Ikeko oraindik beste bat gaiola! Bai! Nibela handiko finala! Joseba! Bere azken Mindotxa! Azken pasetan!
Beraka, Joseba Beraka, eta Kike badoa, Mantxo baino seguru! Kike Paesa zenozia ba! Joseba txalo bero bat! Joseba netzako, Kike goraindik! Azken bildotxa dauka Kaiolan, baina hau ez da bukatu. Epaia atzean hartuko da, denborari dagokionez ez du errez eukiko, baina lehen ere ez da izan azkarrenetarikoa, baina puntu, sorta, nabaria jaso du kalitatean, beraz, erabakitzeke denborak aipatzeko, oraindik ez dakizkigu denborak, parte hartzaileak denboran, lehene bata bestearen aurre, baina pizkia, norri izako ete, gero, bozaiei ronda ordaindu beharko diona. Oitura da, beraz, ezin izango dira eskakeatu, eta txalo bero bat Kikerentzako! Veteranoa gure Kike, pauso segurua, napa Kike! Venga Kike, gaur bukatu behar da, Azkenean berak ordaindu beharko du ronda. Venga Kike! Venga, Huarte, anima, kopo! Kike! Eta badoa, pase luzeak, beraka, besoa, garbitua, zur, badoa, azken aurrekoa, azken hirugarrena, eta denbora Kikerentzako, txalo beroan, eta hemen egiten gara, Otoi, Favorez, Arren, ez aldegin, edo ez, begira, gero jakiko dugu, zein izan den, Huarte harakiko, txapelduna. Bera, aurtengo Uharteko finaleko azkarrena, ez irabazlea, baina azkarrena, Mikel Etxeberria izan dugu 6 minutu 15 segundurekin. Ondore, Andoni Eslava 6 minutu eta 18 segundu. Hirugarren azkarrena, ez naiz ari sailkapenean. Hirugarren azkarrena, Joseba Ugalde genuke, 7 minutu 10 segundu, minutu inguruko denbora markatu. Eta Mantxoena edo denbora gehien eman duena Kike Paesa genuke, 8 minutu eta 54 segundu, baina denborak ditugu hauek. Gero atzeko epaileak, erabakitakoa, izango da erabaki horra. Beraz, gero Eliza aurrean dugu zita jakiteko zein izan den sailkapena. Sacan de ahí. Ramón Ochoa, Barrekoa, Arzaia, bera. Pero no, ay, pero no, algo hay. Arrimado, hori da. No se arriba la pared, porque ya está detenido, hori sustenido, bai, hola bitrate, eta bata inzurrarekin, eta bestea makinarekin. Izotxan gozen, Bigarlandea beraka burutzen dugu, eta hori ontzat aritzen gara, erraten dugunean, beraka hartzen gerala.
Ramon! Hori Ramon! Aga Ramon! Eta Kikek baita ere!